Keturako zapaiak argi diozku Iltzak ipini eta belartxarrak moztu Iltzak ipini eta belartxarrak moztu Iltzak ipini eta belartxarrak moztu Zehatzago, Zigoitiako bunkerretan aurkitu ziren simbolo sorta horrek. Guzti dut nahiko irudi potentea dela, irudikatzea gazte miliziano horiek urrengo ofentsibaren esperoan, haien izena idazten oraindik bigun dagoen hormigoian, eta niri momentuan balio izan zidan, simbolo bezala erabiltzeko nola artea den, edo gure ulerketaren baitan hori azken finean. Gatazka batean zure burua irudikatzeko eta zure ideologian reafirmatzeko modu bat. Hor aurkitu zirelako haien izenak idatzita, haien brigadaren izena, Igitaia eta Mailua utzi zituzten. Orduan ariketa hori, gerra momentuan sinbolok ere betetzen duten papera. Eta hor gelditu izana, eta, bueno, lubakian bertan egiten den artea, esango dugu.